Hasingo gara orduan. Atzalde hon da ongi etorri itzaldi gela txikila gauzun hori. Ongi etorri ordenadorean atzetik gaur gurekin bat ingo zuen hori. Eta ongi etorri eta eskerrik asko Androniri eta Uxueri. Euskara laskara. Gotzon zanari arrazoutako berbak dira. Eta iaz bere eriotzaren urte horren aprobetxo genduen berak euskara laskarakin esan nahi zaban horrekin guk ere bat itxeko, ezta? Berak gotzoneko oso garbi izakan euskaldunok euskararik gabe ezierala. Eta iazko eta urtengo itzaldi zikulakin bat nahi dugu gotzonen mezu horrekin. Esan dizuetan bezala, iazekin genion, eta beti holakoetan antolatzaileentzat erronka bat edo apostu bat izaten da itzaldiak eta antolatzea. Baina iaz benetan augusto honak ingatu ginen, eta aurten ere petzo genuen apostu horren alde izan. Orduan, aurtengo euskara laskara itzaldi zikluak hiruan edukiko txu. Gaurko izango da esan dizuetan bezala lehenengoa, Androni izango gaur. Gaur 8 Angel Lertxundi idazle eta zutabe idazle iritze maila, eta amaitzeko gaur 15 Anari kantari izaterako. Aurten nobedade moduan, izlarixak ez ezik, izlarixak aurkeztuko dituzten 3 lagun ere gonbidatuko ditugu. Aurkezliak ere, izlarixen tamainokoak kartzen alegin dugera, eta nik uste hor lortu dut. Usue izango da, Andoni gainean aurkezpen lanak ingo dituna. Datorren astean, barreneko kazetari zalan Ainara Argoiteak aurkeztuko digu Angel Lertxundi, eta zikularia maila eramateko Jon Gurrutxagak aurkeztuko digu Anari. Ez nixo gehiago luzatzera. Usuari emango diot hitza, ikusten dut ondo prepago debela bixen arteko elkarrizketa, eta okerrik ez dela danok disfrutatzeko moduko zerbait izango dalako gara. Eskerrik asko berriz ere danori, eta txanga bilertzen da izena. Arratsaldeon. Gaur uste Andonik eta biok jende aurrean hitzez bakarrik ingo dugun lehenengo saioa izango dara, kantatu gabe ingo dugun lehenengo saioa izango dara. Orduan, nahasten baldin bagera eta blokeatzen baldin bagera, igual bertxotan hasi beharko edo. Imanolek esan duen bezala, Andonin aurkezpen lan egingo dut, eta hortaz gain saiatuko naiz izpidea ematen Andoniri amu batzuk jarriko dizkiot. Berak, kozkin nahi baldin badie, kozkin eta gai hauetaz esateko daukan esan dezan. Itzaldi ziklonen helburua edo bakoitzak, sortzaileotako bakoitzak bere esperientziari buruz hitz egitea da. Eta bi ardatz nagusi inguruan jardungo gara gaur, seguraski nahastuta jungo dira biak, bat bertsogintza eta bestea bertsolari bizimodua edo. Eta, zuek ere nahi dezuenean, bukaeren utziko dugu tarte bat, baina edozein momentutan nahi baten baizue eskualtza edo zehose galdetu, Andonik seguru guztu erantzungo dizuela. Eta, gehiago luzatu gabe, aurkezpenakin hasiko naiz, Andoni deitu dio txinor. Tokatzen zaion moduan bi abizan jarriko dizkiogu, Andoni gaina Makazaga, 1971 urtean jai izan Zarautzen, urriaren 2an. Eta, 1982ko txapelketetan esango dugu erabakizula berak, batez ere Xabier Amurizari entzunda bertsolari izan nahi zula. Eta bere debuta, 1982 urtean izan, bere jaioterrian bertan, Zarautzen, Lizardi sariketan, lehenbizikoz parte hartu eta irabazi. Eta horraz izan, Andoniren ibilbidea arrakastatxoa esan beharko da, ze debutatu
eta gero 1986ko Euskal Herriko txapelketako finalean sartu zen, 89an ere finalista izan zen, eta 1993an, 1997an, 2001an eta 2005an, jakingo dizuen bezala, Euskal Herriko txapeldun izan dugu Andoni, baina Lujambio demostratu zuen arte ez zala garaitezina. Eta, bueno, luzatu gabe, aurkezpenak nahiko ezaguna da Andoni, eta gaiei helduko diegu. Lehenengo amua edo, zaldi honi nolabait sarrera emateko pentsatu dutena izan da, bertsolaritza bera, nun kokatzen dezunzuk Andoni? Artetzat daukazun bertsolaritza, edo artearen, artisautzaren, kirolaren eta herrigintzaren artean, nun kokatuko zenuken bertsolaritza edo jardun hau? Bueno, erantzuten hasi aurretik eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko zuri ere Uxue, galderak egiteagatik eta hitzaldi batean beharko lituzkeen makuluak zure galderak izatean. Nun kokatzen dudanik bertsolaritza? Segurazki artean baino gehiago artisautzan. Nik uste dut bertsolarion egiteko modua artisaudena dela. Egin eta egin, hori bai, aldanik eta ondoen, aldanik eta txukunen, baina, bueno, produkzioa da oinarri. Plazaz plaza ibili, eta plazak ematen duen testu inguru honetan, alduzuna egitea. Uste dut bertsolariak onak garela prekarioan lan egiten. Gutxikin asko ateratzen onak gara, ez dakit askorekin izugarri ateratzen onak ginakeen. Nire hori adibidez sukaldean ere pasatzen zait, oso bertsolari izakera daukat sukaldean. Ez niri ekarri bisigu batzuk eta txuletak sozialean erretzeko, ez dakit nola egin errei gorituzke segurasko, eta parreari geratuko nintzateke. Baina frigorifiko huts xamar batetik bazkari bat ateratzeko gai naiz. Eko da zirkulatu pixkat eta piper batzuk eta batzuria eta beste zozer baldin badau eta arrautzan bat gai naiz otordua prestatzeko. Eta ez hortan agintzen naizelako, holakoa naizelako baizik. Beraz, hori, uste dut, bertsolariak onak garela prekarioan, ohitua gaude improvisatzen, eta ohitua gaude tabula rasaren neurria azpitik abiatzen, gero gaineko zerbait egiteko, ez da? Egia da, bertsolariok ere, hortaz, jardun dugu, kafe hartzera ginen bitartean Uxu eta biok, arte mailako aleak botatzen dituztela. Xapadorren zenbait bertso, edo Laskau Txikirenak, edo Amurizarenak, edo jarri nahi duzuen izena, ez da? Zenbait bertso badira arte mailakoak. Baina gure ibilbidea artista uranean oinarritzen da. Artistek, arte plastikoetan diardutenek, beren lanei opusa deitzen den gauza bat jartzen diote. Artista batek enkarguz edo egin duelako bere lan bat ez badu konsideratzen bere obraren barruan sartzeko modukoa ez dio opusik izendatzen eta kito hor geratzen da. Berea da, baina opusik gabea. Bertsolariok ezin dugu horakorik egin. San Antonio Jaritara etorri irailaren hasieran eta gure 60 bersotatik hasiko bagina esaten bai hau nerea da eta hau ez da, hau ez aintzat hartu eta hau gutxio eta hau ona izan da, erotu ingo ginateke ez da. Orduan nik uste dut gustora gaudela artisau lan horrekin. Zure biografiatxoa edo aipatu etenez lorkezkeren dutenean, lortutako sarien zerrenda bat egin dut, lortutako txapelen zerrenda kasu honetan, eta ez da kasualitatea izan, ze gaur egun ezin da ukatu bertsolaritza txapelketen sistemari oso lotuta daula. Eta gai honekin lotuz, galdetu nahi nizun, txapelketen sistema horrek zertan eragiten dion
jardun, zuk aipatu duzun artisau jardun honi. Askotan aipatu izan dugu gure artean nola gaur egun txapelketa baten bertsolariak baino aditu gehiago egoten dian, ez? Jende ikusiko duzu kuadernoekin notak hartzen, jende guztiak daki zer dan bertso ona, zer dan bertso txarra, eta ondorioz zer dan bertsolari ona, edo nor dan bertsolari ona eta nor dan bertsolari txarra. Baina, iten da jardun honen analisirik ikuspegi artistikotik, hau da, analisi artistikorik zer dan bertsolari bakoitzan aportazioa, ze kosmobizio daukan, nola irudikatzen duen mundua, nola erabiltzen duen hizkuntza. Ikusten duzu hor utxunerik, ez dut esan nahi, ez dakit lan norena da, edo norera behar lukeen lan honek, bertsolariarena berarena edo teorikoena. Bai, gehiago iruditzen zait teorikoen lana, ez da. Bertsolari bakoitza ez da hasiko esaten, nire ezaugarriak hau eta hura eta bestea dira, nire ekarpena hau hura eta bestea da. Zergatik ez, segurazki distantziarik ere ez daukalako gauzak ongi ikusteko eta gauzak ongi neurtzeko. Badaukagu beharra, kanpotik kontu horiek analizatuko dituen jendearena. Ez da kasualidadea, baina Manuel Lekuona eta Juan Mari Lekuona eta hoien ondoren, edo hoiekin aldi berean, bertsolariak berak izatea, bertsolarizaren teorizazioan jardun dutenak. Baxarri, edo Amuriza, edo Jon Sarasua, edo nire hori, ezta. Segurazki, kanpotik utzuneak izan direlako, sartu gara, gube honik bertsolarizaren teorizazioan. Ongi etorke bai, eta nik uste dut etorkizunean izango dela horregatik jarri dugu besteak beste martxan Mintzola, Bertsozale elkarteak horregatik dauka Iker talde bat, horregatik sortu genuen Xenperar dokumentazio zentrua, bertsolari bakoitzaren korpus bat egon dadin aski bertso analizatzeko moduan kanpotik norbaitek haiek ikertu nahi balitu, ezta? Pentsatzen dut urte gutxi barru izango dela, gaur egun gaztetxo direnak hartuko dutela bide hori. Gure helburua da bintzat hortarako lan tresnak ematea. Mendelauden abertxotan jarri diogu izenburua gaurko elkarrizketa honi. Bada aski denbora aldaketak edukitzeko eta evoluzionatzeko edozein jardunetan. Bertura zure evoluzioa deskribatu beharko bazenu, ze aipatuko zenuke? Bai, ez dakit, kanpo eta barne faktoreak egongo zian pentsatzen dut evoluzio hortan. Hasi zinenetik gaur arte zertan esango zenuke aldatu edo garatu dela zure bertxokera? Ez dakit, honek esateko askotan gauzak egiten dira kontziente ez garela, ezta? Eta bertsolaritza da hortarako toki aproposa. Bertsotan beti egiten da publiko bat aurrean dugula, eta askotan publiko horrek berak erakusten dizu zein den hartu behar duzun bidea. Eta hortan gu geu aldatu gara, gaztetako argazkia ikusi besteik ez dago, ezta? Baina uste dut, publikoa bera ere ikaragarri aldatu dela. Ni hasi nintzen garaian, 82an, publikoa gaur egun baino bataz beste zaharrago izaten zen, publikoa garai hartan gaur baino baserri girokoa zen, gizonezko gehiago ziren emakumeen aldean gaur egun baino, publikoa bera aldatu egin da, gizartea aldatu da, eta bertsolari ez egiten du, ia bera konturatu gabe aldakuntza horien aurrean egokitu eta alduentxoa, askoz gehiago ez, improvisatzen aritzen gara, eta alduguna esatea nahikoa da. Nahi dugun uraxe esaten zaila da, eta batzutan lortzen da, baina gutxitan. Nik uste dut ere, hasieratik, hasieran bertsotan hasten zaren hori, eta hori zuk ere nire antzera zuzera beste bat urte gutxian
salto handia eman duna. Astetik goixamarrean egotera urte gutxien pasadana, ez da? Niri hala gertatu zitzaidan, ni bersotan lehenengo aldiz plazan ertetetik 3 urte terdira Euskal Herriko finalean nengoen. Gaina tartean urtebete soldauzkan egon da Madrilen. Hori soldauzkan batez ere bersotan egiten duen, eta bakarrik gainera. Ofizina baten jabe egitea lortu nun, eta jefei errenta itorpena egiten nien, eta holako gauzak. Eta, arratsaldeko 5:00 aurrera bakarrik usten dituten gela hartan, eta nik uste dut nire bertsolaritzarekiko obsesio garaia eta trebatze garaia gure izan zela. Orduan, bai, hasierako shock hori nolabait pasatzen da. Hasieran dena da urduritasun, dena da estimulo. Gero, handiko eta 8 urtera ere enuke esango urduritasuna joan egiten denik, baina gutxiago sentitu bai. Eta estimuloak ere ez direla hain nitidoak, hain garbiak ere bai. Ikasi egiten duzu, bizitzarekin batera dikoan zer nahi da, ez da? Baina bai, hasieratik ona zertan aldatu nahi zen, segurazki esperientzian. Esperientzia zer ematen duen da zer kentzen, hori jo besterik da. Igual, entzuten zaitu da, ez da? Nolako trukatzen ibili garean. Zuri beste garai bat egindako elkarrizketa batetik lapurtu den zatitxo bat da hau. Esaten zenun, lehen bertsoa kantatu aurretik egin nuen ere lehenengo maratoia, korrika. Bertxotan hasi nintzen erako nire kosmobizioa prestatuta neukan. Ze garrantzi dauka, aipatu duzu adina, bertxotan hasi zinean adina, ze garrantzi dauka bertxotarako kosmobizioa, munduari begiratzeko modu hori prestatuta eukitzeak. Eta esango zenuke, goi mailara iritsi zeraten bertsolariak, tartean horregatik iritsi zeratela, hau da, kosmobizio propio bat landu duzuelako. Ez dakit goi mailako bertsolariek kosmobizio hori baduten, denek duten. Kosmobizio duen bertsolari asko egon daiteke goi mailara iritsi ez dena. Ez dakit, ni nire kasu dakit, ni 20 urtekin hasi nintzen bersotan, eta 20 urterako desente bizi izan duen. Gaur egun desberdina da, ni 82an hasi nintzeneak, plazaratu nintzeneako 81ean hasian egoen ere kabuz eta bar, berso eskolarik etzen. Orduko xeak dira Almeneko eskola txabaleta eskoriatzen, Zumaiko berso eskola, Santutxukoa, ordukoak dira. Ni neure kabuz hasi nintzen. Ni bersotan hasi nintzen garai hartan askotan aipatu dut, nire referenteak baziren Uztapide eta Aguriza eta Baxarri eta hauek, baina ordurako ni Dire Straits zuten asko, eta La Mandragora eta Mafalde irakurtzen duen. Gaur egun desberdina da, gaur egun 11 urtekin, edo 12kin, 13kin, berso eskolan hasten dira. Mundua ikusten ikasi baino lehen bersotan dakien jende pila bat dago. Nik ez dakitzen banekien mundua ikusten, baina baneukan mundu ikuskera bat bersotan hasi nintzen erako. Egia da maratoi bat eginen nuela Donostian 18 urterekin, egia da baitaren 82an plazaratu nintzela, baina 83an, 21 urtekin dago de Euskadi izeneko periodiko batean egiten duen lan. Eta, ikus dezazuen gutxi gehiago zertzen, zuzendaria Pepe Reizen eta erredakzio burua Jose Maria Calleja. Orduan, etorren bagaje pixkatekin bersotara. Mundua ezagutzen duen bersolaritza baino gehiago bersotan hasi nintzenean. Eta uste dut interesantea dela. Alderantziz gerta litekeelako kasu askotan bersolaritza ezagutzea mundu baino gehiago, berso eskolen gitarra dela meritu. Igual, aipatu dezun horregatik ez gaur egun askotan gertatzen da, eskolarteko txapelketa batean, 11-12 urteko norbaiti tokatzea inoiz bizi izan ez duen gaiei buruz kantatzea. Geroraren gertatzen da, baina zertan uste duzu eragingo diela pertsona horiei? Hau da, bertso eskolak
ez zeuden garaitik atera zeraten bertsolarien aldean, nola biziko dute jardun bera? Bueno, hori uste dut naturala, berso eskolatik datorrenak eta bersotan gaztetatik, umetatik ona denak egia da. Igual, ale batzu botatzen ditu, ez da gitzari buruz, sexuari buruz, eta antzematen duzu, ez da ezer. Eta alare bersonak botatzen ditu, baina ez da sinisgarri. Gertatzen dena da, berso eskola ondo baldin badabil, da bersotan ona baldin bada, gero bersotan egibiliko dela plazaz plaza, eta munduaren ikuskera hartuko duela, ni isilik nengoenean bezala, bera kantuan ari dela. Ez da problema, importan. Gertatzen dena da, 14 urtekin kapaz dela sekulako bersoak botatzeko gai bati buruz, nun zuk antzemate diozun ez dakila piperrik ere. Baina, bueno, politikoak eta askotan eta ez, gero bizitzaz ikasiko du da bilela. Ni nire aldrebezen ibili nintzen, da gero hasi nintzen bersotan uste dut. Horregatik igual kosmobizioa o munduaren ikuskera esaten dugunean, ez da, bi adibide jarriko izuten uste dut bat zuen zinela Bermeon. Bermeon, oen dela hilabete, gai bat jarri ziguten Miren Amuriza eta Bioi, eta Miren zen bersozale elkarteak bidalitako norbait, ni konbentzitzera erretzeari ut nezaion. Gai normala. Bueno, Miren hasi zen normal, ni segiduen normal. Halako batean Mirene kantatu zidan, erretzeari uzten baldin banion, berak txupatxusak emango zizkidala ordezko. Nire erantzuna izan zen, bale, hartuko utziko niola erretzeari, txupatxusare hartuko nula, baldin da, berak Lolita papelean piruleta gorri bat hartzen baldin bazu. Lolita eta Naboko eta horiek, nik ezin izan ditut atera aldamenean Miren Amuriza eduki gudan arte. Gai ez dut esango. Eta gai hori ez dut jartzen. Interesgarri horretik da bersolaritza. Erretzeari buruz hasi eta Lolitakin bukatzeko kapaz garelako. Eta aldi berean, handik 15 egunera, Urbian bersotan ari ginela, Sebastianek kantatu zion hartzai bati, Aramburu izeneko hartzai bati, orain ofiziko premio irabazi duenari, bere lagunen artean Barrio Nuevo ez izena zeukala. Eta nik erekin ez dut galdetzen Sebastian, zehati. Baina nire erantzuna izan zen, ez zela kasualidade ari Barrio Nuevo deitzea, Barrio Nuevo ere bere garaitan bakarra zeukala bere gainetik general bat, Aramburu topete. Ez da jakitea, da mundu ikuskera bat edukitzea, eta nire mundu ikuskeran hor daude, Lolita eta Aramburu topete eta abar. Ez da jakitea, da hor edukitzea. Euskeraz akordatu aditzak ze azepzio duen oso dudakoa da, Akordatu ez da gogoratu bakarrik. Akordatu da, gogoratu, ekarri eta egoki bota. Akordaldia ez da gogoraldi soila. Hori, persoa hori da, kosmobizio bat eukita gero akordatzea. 25 urte hauetan, bertsotan ari zen 25 urte hauetan, adin askotako jendeakin aritu izan zera, eta belaunaldi bat baino gehiagotako jendeakin. Gainera, zirkuito esango dugu zentral hortan egon zera 25 urte hauetan, eta zirkuitoren ardatzetako bat ere izan zera da. Belaunaldi egokitzeko lan hori konstiente izan da, edo kanpotik begiratuta eman lezake zaila. Adin mundu ikuskera eta egoera diferentetako jendeak kantatzea, eta egia da, zure belaunaldiko gehientsuenek ez dutela zu beste iraun edo betzat zirkuito hortan jarraitu. Pare bat edo horri buruz. Nola, gure belaunaldian ni neu izan naizen txapelketetan gehien iraun duena,
Gero horrek izaten du eta jaialdietan eta plazako zenbait saiotan, ezta. Orduan, ondorengo belaunaldiarekin, gure belaunaldikoa harreman handiena ni izan baldin badut, segurazki horregatik ere bada. Baina kasualitatea da, zu izatea txapelketetan gehien iraunduna? Eske txapelak ematen zizkiaten ezin. Hortik dago pixkat. Nik oso naturalea eman dut, hasiera batean Michelenakin eta Lazkao txikikin, Lopategui eta Amurizakin, Sebastianekin dauekin kantatu nuen. Gero garai batean Sebastian Peña eta hoiekin ere bai. Baina gero, bere alaxea azaldu zian Maialen, Jon Maia, Unai Iturriaga eta Igor Elorza eta bat. Eta gerora Sustra eta Amets, gero zuek, Beina, Trastero Mendiz, Zuzeu, guk oso naturalea eman dugu belaunaldi artekotasun hori. Uste dut, bertsolaritzak gauza desente dituela onak, baina hori behintzat baduela onak. Beste ofizio askotan oso zaila da 20 urteko bat eta 70 bat elkarrekin ikustea. Eta bertsotan gertan liteke eta ondo eramaten dugu. Gainera bertsolariok suertea daukau, elkarrekin askotan joan behar izaten dugu honako harako herritara, harreman ona dugunez elkarrekin bidaiatzen dugu askotan, eta igurtzi hortatik etortzen da, lehenengo bertso harreman bat, eta gero amistade bat bertso harremanaren eginan, ezta? Eta hor natural moldatu nahi zen, natural. Igual aldatu derana, nire honek ez dakite, baina aldatu dudan bakarra izan da zutik boteratzearena. Nire bertsolaritzari ekarpen nagusia. Ipentzu baina ez da txantxetakoa. Nik ezagutu nuen bertsolaritzan saioa egin da gero sozietate tabernaren batera joan eta eserialdi luzea egiten zen, igual 2 ordukoa. 4-6 bertsolari eta beste 3-4 lagun. Eta eserita. Eta hori ondo zegoen, baina ez gau osorako. Eta ni hori baino txitxiburuntzi hauan nintzen, da nik gogoratzen naiz. Egun batian, 80 izango zen. Niko eta 9 urte, eta 8 igual. Matximentan kantatu inauteritan, eta etorri ginela Aznitiko taberna batera. Eta betiko tabernara. Eta betikoak hangun dela goizeko ordu batean, inauteria ziren, da ni 3-4 mozorrokan euskan kotxian. Egitea da, konbentzitu nituen euskitze eta Iñaki Muruan nerekin etortzitezen kalea mozorrotuta. Pixkat itogarri zitzaidan 2 orduan betikoak egotea. Eta gustatzen zaite, mai ingurua eta denbora egotea, baina hori bakarrik ez. Eta horregatik esan dut, zutik poteatzerena ez da broma. Nire belaunaldik horik edo goragokoik ikusi duzue poteatzen, ez txikiteo konzeptuan, gaueko konzeptuan baizik, txosnetan edo. Askoz ere geldiagokoak ginen. Eta, zutikako horrek beste harreman mota bat ere egitzen du, eta naturalizan du. Esan dizu naturalizan dela, eta behin edo behin esan izan dizu da, badukazula nire ustez kamaleoitik. Hau da, zure belaunaldiko beste batzuk ere segitzen dute plazetan kantari, Peña, Sebastian, segitzen dute plaza asko inaz, baina zuk badukazu nire ustez behintzat ezaugarri bat, hau da, gaztetxe batean kantatzen ari baldin bazara ez dezu desentonatzen adinagatik. Integratzen zera egoera hortan. Baserri giroan baldin bada, berdin. Instituzioen aurreko zerbait baldin bada, berdin. Eta bertxopoteo bat baldin bada, berdin. Hau da, Sebastian, dano daukagun irudi hortan, geldiago ongo balitz bezala, edo, Jose Agirreia, adinez gora dikoarako ez, baina bere inguruko bertsolariak egokitzen dira bere mundu ikuskerara eta bere izakera hortara, eta nik uste zuk badaukazula izakera kontu izango da igual giro diferentetan ondo moldatzeko gaitasuna. Izakera kontua eta gero ikasi egiten da,
ez saio instituzional batean, bueno, 16 urte egin ditu txapeldun, da ikasi beste erremediorik ez dut izan. Edo gaztetxe batean, egokitu egiten zara ikuste duzu zer dagoen, eta egokitzen asmatzen duzu gainera ondo pasatzen duzu. Toki gehienetan. Eta ondo pasatzen baduzu, saio hori lana baino gehiago da. Jarrera kontua da askotan. Jode, gaurre ara joan behar diat pentsatzen abiltzen bagea etxetik, geizki. Pereza puntua beti izaten da, etxetik abiatzeko, baina baiko hartu behar da nik uste dut tokitara. Eta gero gainera, hortan, suertea izan dut, etxean adibidez, gure arreba gazten, ni semelik zaharren naiz da, arreba gaztena da ni baino 16 urte gazteagoa, Maialenen adinekoa, kontu izan dut, nire besotagoa da. Ni Monakon deguen ondatzan hori jaio zanean. Horretik esaten duko humo bizitaren. Bueno, 16 urte gazteagoko arreba bat daukat, baina 21 urteko alaba bat ere bai. Orduan, denbora gutxi pasadut gazte jendearekin egon gabe. Eta hori suerte handia da. Adibidez, nik peina orain sumatu dut Bob Esponja, aipatzen bertsotan. Eta mala urte, euskak, une txikila neukalako. Baina nik 84an arreba neukalako txikila banekizkien gauza horiek. Eta 84an ere bai alaba neukalako txikila. Aldorkan suerte hori ere eduki dut eta beti belarriak adi eukitzea zen zungo, ezta? Ari gara belaunaldien kontuakin, zer esango zenuke ari dela aldatzen edo garatzen belaunalditik belaunaldira, eta igual honekin lotuta, ze uste duzu aportatu diola zuen belaunaldia, Iñaki Murua, Mirantelleria, Peña, Sebastian, bertsolaritzari, zer eman du zuen belaunaldiak eta zer gelditzen da zuen belaunalditik? Zer eman duen? Gure belaunaldiaren esango nuke obsesioa edo lan nagusia, misioa, nahi duzuen bezala ditu, konstiente ez paginen ere, erabat konstiente ez paginen ere, izan zen bertsolaritza zabaltzea. 82an hasi nintzani, 82an hasi ziren bertso eskolak eta 82an ez zegoen bat ere gerora bertsolaririk izango zen. Edo ez zegoen bat ere gerora bertsozalerik izango zen. 82an ez. Orduan, gure obsesioa hori izatea nahiko naturala iruditzen zait. Gure belaunaldiaren obsesioa izan da zabaldu. Eta zabaltzeko zer? Erabidetan egon, presente egon, egunkari, telebista eta abarretan presente egon, bertso eskola jaialdiak eta holakoak ahalik eta gehien antolatu edo antolatzen lagundu edo eragin edo xaxatu, eta bertso eskoletan lan egin, eta gero irakaskuntzan bertsolaritza txertatzea ahalegindu. 4 obsesio horiek izan ditu, eta dena zabaltzea aldera. Nik uste dut, 82an ez zegoelako oso argi bertsolaririk izango zen etorkizunean edo bertsozalerik izango zen. Orain ikuste dugu hori, bete xamarra dagoela, ezta? Ja 82an konturatu ginen. 6-8 urteko lanaren ondoren eta bertsozale elkarteak 5 urte baino ez zituela, boom bat izan genuen, aparraldi bat, eta geuk esan genuen gure buruari, izar bihurtzen nahi gara eta pixka frenatu dugu dugu, baina obsesioa hori izan da. Eta zer geratu den, segurazki ez dakit bertsogintzari dagokionez zer geratu da, baina bertsolaritzan bai. Bertsolaritzan geratu da bertsozale elkarte bat, sortua, bertsolari ni individuala baino, gu kolektiboa hobetsi zuen ikuspegi batetik. Eta uste dut hori garrantzitsua dela. Gure garai hartan, gure kalkulua zen, ostra, hemen ez dugu etorkizuna ziurtatuko ez gara autoantolatzen. Eta hala egin genuen, eta uste dut gure belaunaldiaren aziertu bat badela, ez da barrokeri ondila.
Eta belaunaldi berrien aportazioa zein uste duzu? Dala izaten ari dela edo izango dala? Ze kezka sumatzen dituzu belaunaldi berrien? Balia, kezka berriak, eta oro gara esan dute gurea zabaldu izan den bezala etorkizunean zuena eta datozen belaunaldiena, aurrekoena sakondu izan beharko duela. Gerara baino askoz gehiago ez gara. Bagaude irakaskuntzan, bai ditugu berso eskolak, bagaude telebistan eta egunkarietan ikerlerro batzuk jarri ditugu abian. Badukagu Mintzola izeneko proiektu bat ahozkotasunari eta euskal kulturgintzari lotua. Bueno, guz zabaldu indeun bezala sakontzeko garaia izango da, momentu bakoitzean indarra hemen edo han jarri erabakitzekoa, uste dut hori dela. Bestela, begira, 82an kezka nagusiak zirenak, ena dute kezkatzen gaur egun. Badakit etorkizunean bertsolariak izango direla, eta bertsolari on asko, eta badakit boladatxo bertsozale mordoa izango dela. Epe ertainera, ez dakit, etorkizuna euskararekin batera joango da, eta nahi duzuena. Baina gora, epe ertain batera, bi kezka nagusiak ordukoak, nik uste dut ez direla jada hainbeste kezka. Baina behar dela prestakuntza findu, sakondu, hori adibidez, genero ikuspegiraren kezka berria da. Zuen belaunaldiaren kezka da, zuen belaunaldiak egingo du lan gai horren sakonketan eta ia nora iristen garen. Aipatu duzioz generoan gaia, belaunaldi aldaketarekin batera etorri da plazetan gero da emakume gehiago aritzea kantari. Nik uste gaur egun ja inork ez duela zalantzarik egiten gure sexuak baldintzatzen gaitula, bai gure bizitzan eta bai gure jardunetan. Eta uste hori ere ezin da laukatu ez, oraintsu arte bertsolaritza eremu oso maskulinoa izan dela, eta gaur egun ere esango nuke oraindik maskulinoa dela. Espazioak, autoreak, entzuleak, txapelketen eredua bera, norgehiagoka, gaiak, umore mota. Zertan uste duzu egokitu dela sistema bera egoera berrira, eta zertan bertsolariak lehengo sistema da? Galdera zaila da. Nik uste dut biak egokitzapena elkarrenganako izan dela, ezta? Ni hasi nintzen garaian hasi ziren plazako lehenengo emakumeak. Arantzazu Loidik eta Kristina Mardaraz. Horretik ere bazen, gainero bizitaguna dudan emakume bat oikiara, zagautzen bizita Iñasi Etxabe. Baina ni jaio nintzen urte gai hartan, 62an, halako rifirrafe bat izan zuena. Berso batzuk idatzi eta emakumeen kontuak eta basarrik erantzun, baina hori hogeindara 50 urteko kontua zen. Baina 50, Kristina eta Arantzazu esan dut nintun plazan, uste okerrak errotuagoak zeuden horrein baino ikuste. Alegia Arantzazu ikaragarri ondo egiten zuen bersotan, baina komentarioa eta lautik jaitsi eta norbaiti entzuten zenio, baina ahotz horrekin ze esango dit bat. Ira da, ez daukaz ikusirik, ez da ahotzak norbaitek esaten dunarekin, baina nola komunikazioa den paketean iristen da, eta entzun nahi ez duenak nekez entzuten du, eta nik uste dut hortan adibidez Arantzazu eta Kristina izan zirela aitzindari, eta garaiko zailtasunak nozitu zituztela. Ordeon Maialen etorri zen. Eta Maialenek 15 urtekin bersotan egiten zuen, bravo. Nire uste ondo bai 15-16 urtekin.
bravo. Horrekik kakaka bat. Eta jendearen percepzioa, eta pentsa ze okerrak izan gintezken publikoaren aldetik denok, jendearen percepzioa zen, neska honek bai, neska honek ingo dik, honek potruak zeuzkak. Beraz, ezaugarri maskulinoetatik hasi zen bide egiten. Maialenek hundan 20 urtean egin duen ibilbidea deno dakigu zenbatekoa da, miresmenez hartzekoa, zenbat gogoetaldi egin behar izan ditun, zenbat erabaki hartu, zenbat landu hizkuntza, zenbat landu bere iruditegia, zenbat landu bere mundu ikuskera organizatu eta gainea publikoak onar eta uler zezan. Eta hori dena bapatean. Nik uste dut hor, ibilbide individuala, Maialenek gehi kolektiboa elkartearen eskutik edo hainbat emakume eta zenbait gizonezko egin duzuena, hor da, eta aber zer datorren etorkizun dinan. Gure belaunaldiari dagokionez, nik esango nuke ez dugula konstienteki behintzat akats matxistarik egin emakume bersolariekiko harremanean. Akaso, egin dugun akatsa bestea izan da, gurasokeriarena. Igual paternalismo esentekin jokatu dugu zenbait momentutan, hau gaztean, eska, babestingo dut, igual nahi gure babesik, ezta? Igual egin dugun akatsa hortik gehiago dikoa bestetik uste dut, ezta? Zuk aipatuta badakit, batzen zeratela aldian behinik Consejo de Sabios deitzen diodan taldetxo bat, tartean Jon Sarasua, zeintzuk duten zeate? Gure ez da, Consejo de Sabios, da Consejo de Ancianos. Bai, hiltze gara. Jon Sarasua gatik ez duzu zango? Garro eta lau ezkarkeia, dara kontatu baldin baitu. Hiltze gara. Iñaki Murua da Basozal elkartearen presidentea, eta orduan Iñakiren inguruan biltzen gara, garai batean elkartean zuzendaritza karguak izan genitun batzuk, Iñaki Muruakin, Jesus Murua, Jon Sarasua, ni neu, orain elkarteko zuzendaritza organoetatik kanpo gaude, bilera horietan esaten dugunak ez du inolako erabakimenik, baina iruditzen zaigu, talaia ona daukagula, bai ibilbideagatik eta bai adinagatik, nahiz erabakirik ez hartu ez, esateko hola ikuste dugu egoera, elkartea hau ondo egiten nahi da, hau dudako iruditzen zaigu, ez dugu kezkatu behar gehiagigunegatik, itotzen ari zarete basoko buru batean, honako gauz. Eta zintzu dira, azken boladako gaiak edo kezkak? Talde horretan. Begira, adibidez, esate baterako, lehen esan dudana, aipatu dugu askotan. Uda honetan, bersokan jendeak ondo egin du. Plaza gehienak bete-beteak egon dira, beraz, ez gehitezen, basoko buru batean fito. Gauza batzuk joango dira, elkartean kilikolo, beste batzutan ezingo da eguneroko martxari eutxi, baina kanpotik ikusten dena, ondo baldin badikoa, lehenengo lana behintzat, jendea lasaitzea da, ez? Ikuspegi hori eman behar dugu, bersolaritzari eta bersozale elkarteari. Hemendik 10 urtera ze izan nahi dugu pixka pentsatzen joatea, zailagoa da egunero lanean ari dena bentzat, kanpotik egon bentzat, eta gainera pentsatzen dugu hori transmisioa etengabeko balore bat dela, hala izan behar duela. Hori ez da, bersozale elkartean bakarrik gertatzen, pentsatzen dut Euskalgintzako beste zenbait erakundeetan ere berdin gertatzen dela. Gainera, begira, apunta duten duken hor da, zaharrekin badago kontu da. Bersolaritza da ofizio bakarretako bat, persona adinduak
ondo xamar egin dezakeen, eta Xagirre 81 urte nintzen mailatan dabilen plazatan, edo Imaro Lazkanoke 74 dauzka, eta ezautu ditugu Xelitzaso, eta da, adin batekin plazatan, bersotan ondo. Uste dugu garrantzitsua dela. Ez dugu ezagutu bersolaririk Alzheimerrarekin. Eta horrek esan nahi du, buruaren etengabeko ariketak eutsi egiten diola gaitasunan. Galdu egingo da, baina gutxixiago. Guretzat importantea da. Eta hori, consejo de sabios, consejo de ancianos da. Aste honetan konturatu nahiz, aste honetan konturatu dugu ez, baina aste honetan egon naiz horri buruz pentsatzen da, gure zaharrei ematen diegu eman litekeen bizimodurik tristeena. Uste dut telebista daukala zer ikusi handio. Sutondoak existitzen zuenean, zaharrak nortzen sutondoan. Kontu horietarako beste edozein, edo edozein baino gehiago zen. Familia osoa telebistaren aurrean jartzen garenetik apalonduan, zaharrak edota gutxiago da. Pentsatzen bateraino gutxi, badak ez ze programa gustatzen zaizkien ja zahartu gehien. Hori guk etxean ikusi dugu Amona zenarekin, Alzheimerra zeukan, bai asko programa. Zeratik, kolore asko dauzkatelako, mugitu egiten direlako, orrua batzu botatzen dituztelako, eta pentsatu beharrik ez dagoelako. Eta bain konturatu nahi beste editorenarekin, pelikula bakarrak gustatzen zaizkiuna direla akzio esageratukoak. Kotxean bat beste izegika ordu erdikean, edo lau estanda eta bi esplosio eta sute bat eta horiek. Pentsa, zenbataino gutxitu ditugun zaharrak gehien gustatzen zaiena hori izateko. Kendu diegu den, kulturan saia gaitezen horako ikezitu. Bakit aldera hau zaila dela eta lehen esan dugunaren bidetik, baina ariketatxo batzen da zer esango zenuke dara zu bertsolaritzari indiozun ekarririk, handiena edo importantena edo? Ni neuk egin diodanik ez dakit. Nik erabaki nuen, guain dela 19 urte, bersotara dedikatzea. Funtzionario postua utzi nuen eta bersotara dedikatzea erabaki nuen. Momentu hortan aukera arriskatu xamarra zen, gure ama nik uste dut beldurtu nintzela izugarri. Ama gehiena beldurtuko lirak egin duzela, semeak egoala bakolako zerbait esan ez gero ezta. Baina hori bada erabaki bat garrantzitsua. Orduz geroztiko bersolari asko sumatzen ditut, bersotara bakarrik dedikatuak edo bersoa dutela euren jardunaren ardatz nagusi. Gero artikuluak idatzi edo liburuak edo diskak egin edo tanadalakoak. Nik uste dut hori badela erabaki bat konstientea gero jarraitzaileak izan dituna. Pixka beldurtzen hasi nahiz, 50 urte laizter, seguridade sozialik ez, gaixotzen bazera gaixotutzea, baditu beste alderdiak ere, ezta? Baina, uste dut bizitzaren tronzoko urte horiek bizitzeko modu polita dela bersolaritza, alba da. Kapen hori txandu dut, Arriskatzea. Zuk esan dako beste esaldi bat, zendari batek ara jasotako esaldi bat hau. Ikasten ari naizen arren, kosta egiten zait nire sentimenduak agertzea. Kontu sentimentaletan ez dut ez asko eskatzen, ez asko ematen. Bertxotan zenbat jartzen duzu burutik eta zenbat bihotzetik. Bertxoa zenbateraino da egiazkoa, zenbat dauka simulaziotik. Berdin gertatzen da bertsolari guztien kasuan, ez? Hoxe bai ez dakida da. Ez dakit. Buru eta bihotz banatuko ezpain
alegia, buru bihotzen metaforarik existituko ez balitz nola plantatuko genuke hori. Eta igual buru eta bihotz esaten dugulako azken gara banatzen ere, igual alderantziz da dena. Ez, nik egiten dut, sentitzen dena arrazoiaren galbaetik pasa eta bota, denok egiten dugun bezala. Gertatzen da, unearen arabera, publikoaren arabera, zeure egoeraren arabera, sentitzen duzuna gehiago gutxiago izango da, eta jartzen duzun galbaea estuagoa o zabalagoa. Baina danok hor mugitzen garela uste dut, nuke esango hau erabat bihotz-porra da eta beste erabat burutsua eta bihotz da buru konparaketarik ez bagenu nola esplikatuko nuke egiten duguna. Baina adibidez lehen, Miren Amuriza eta Lolitakin jarri dezun adibide hortan, ikusten da egia egoarez, baina sinesgarritasuna beharrezkoa da bertxotan, bementzat asko laguntzen duela komunikazioa. Eta zer egiten du bertxo bat sinesgarri edo bertxolari bat sinesgarri eta beste batez? Hori da milioitezetako galdera, ez da? Hori esplikatuko badenu politikoak ere kopiatzen anekozke segituan eta enpresak izan da Andreak ere bai eta bar, oso zaila da. Beira, personalitza guk ezagutu dugu hasieran askoz ere lotuagoa ahozko literaturari, literatura berari, askotan entzun dugu, zuek egiten duzuena poesia da, ez poesia lo que hacéis vosotros, da. Poesia, ni ez da poeta. Azken urteetan askoz ere ikuspegi ikuste zehatzagoa nagusitu da, eta egia da bersolaritzak baduela ahozko literaturatik eta lukeela literaturatik ere baduela, baina nagusiki bersolaritza da komunikazioa. Aurrean daukazun jendeari zerbait eraginkortasunez adieraztea. Komunikazioa da munduko gauzarik zailena. Lortzen oso zaila eta eteten oso erraxa. Zer egiten du sinesgarri bersolari bat? Hori behitala, galdera zaila. Halare, biz botako izkitzut. Bat da pieza bateko tasuna. Pieza batekoa izatea garrantzitsua da komunikazioan. Jendeak sumatzen badu elkarrekin krak egiten duen zerbait bere begien aurrean jaetzaio sartzen. Eta beste hitz bat da ibilbidea, traiektoria. Traiektoriak bai ematen du sinesgarritasun bat, hainbat urtiren zerbait hola egin duenak, hola egiten segitzen badu, sinesgarri bihurtzen delako, ezta? Baina milagroak daude, esan nahi dute, zergatik halako bersolarik, halako testu onak bota, eta ez du publikoa sakelean sartzen. Eta beste halako bersolarik, halako testu ona bota eta publikoa sartu ditzen du sakelean. Zergatik? Pieza bateko tasunarena pista bat da, ibilbidearena bestea, baina egia da baita ere badaudela 20 urteko gizonezko emakumezkoak sinesgarriak direnak. Eta horrez dago traiektoriarik. Beste zerbait dago. Jalare, hori da misterio bat, eta igual hobe misterioa hor geratzen baldin bada, ez da? Modurik baldin balego jakiteko sinesgarritasuna nola lortu, hori ere unidade didaktiko bihurtuko genuke, eta denok berdin egingo genuke eta inork luke biderik bilatuko aurkituta legoketan. Askotan esaten da, bertsolariak etengabe egoten gara selektibitatea pasa beharrean edo txapelketen proba hori edo lan hori pasa beharrean, eta zuk esandako beste esaldi bat da, batzuentzat gehiegizkoa izango da agian, baina niri azterketak pasatzeak gustatu egiten zait. Bata bestearen atzetik. Eta jartzen espadizkidatean, eronek jartzen dizkiot neure buruari. Zer da, zure buruak hainbeste aldiz proban jartzera eramaten zaituna, edo zer da zure lehiak edo zure burua probatzeak ematen dizuna? Bai, zain da, igual, azaltzen ez da.
behin idatzi nuen, alare, norgehiagokan, kulturan gabiltzanean norgehiagokan hitzaren bizatiak banatu ezkero, garrantzitsuago dela nor izatea, gehiago izatea baino. Bai. Orduan, kultur kontuko, kulturarloko lehiak eta horiek nik uste dut ezberdinak dira. Adibidez, azken txapeletan zer gertaziteken oso janda joan nintzen ni. Eta norrago izateko ia modu bakarra neukan gutxiago izatea. Eta hortarako lehian sartzea ere polita da. Hala ere, nik uste dut, neurgailuak beti behar ditugula, bakoitzak geure buruarekiko behintzat. Eta neurgailu ahalik eta justuenak. Eta neurgailu justuenak batzutan lehiaketetan egoten dira eta bestetan ez. Baina norbere buruarentzat neurgailu justuak topatzea sintzeroa iruditzen zait. Eta gizartearentzat onuragarri. Nik uste dut neurgailu gutxi pasatzen dituela gizarte honek. Beira, ezagutzen dut neska bat, medikuaren alaba dena, eta Donostin bizi dena zirkulu elektoreseko liburuak etxez etxe banatzetik eta beste etxe batzuk garbitzetik. Medikuaren alaba da, baina ez zuen ikasiko bere garaian medikuntza, ez da mediku. Enpresarien seme alaba asko enpresari dira, neurgailuri pasa gabe. Eta hola ikoak igu. Eta neurgailu horiek pasa dituzu, eta pasa dituzu horrezko matrikulakin. Ezingo bukatu zure ibilbidea, behintzat neurgailu horien arabera, arrakastaren ibilbidea izan dela, edo ibilbidea arrakastatxu bat izan dela. Aipatuko zenuke porrotik edo aldatuko zenukenik edo une txarrik edo krisirik zure jardunean, zure ibilbide hortan? Ez. Eta nahiago nukeen erantzuna bai izan balitz. Zergatik? Krisi batek ematen duelako geratzeko aukera, pensatzekoa, erabakitzekoa, berriz saiatzekoa beste bide batetik. Nik uste dut dena presakagi gertatu zaidala. 86ko martxoko final hartan sartu nintzenetik 25 urte ingo ditu laizter, eta ez dut nire burua inoiz itota antzeman. Zergatik? Ez da egit. Ibili hortan eroso sentitu nahi zelako segurarekin. Edo urte batean 180 plaza egin da hurrengoan ez ditudalako 80 esaten goguan ze pasatzen nahi da hemen aurten plaza kopuru erdi egin dela, ez zaitolako hori gertatu, behin ere. Akaso gertatu izan balitzea, hain dela 10-15 urte, orain beste bide bat aukeratuko dukeen, bersotan bertan igual beste modu batera egiten saiatu. Igual krisiren baten falta sumatu dut, baina hori ez da provokatzerik. Orduan ez duzu sentitu, ez duzu sentitu. Eta, bersotatik bizitzearen erabakiak bere ondorioa dakartza. Bersotatik bakarrik bizitzeko ikaragarri kantatu behar da. Eta ikaragarri kantatzeak geldiuneak galerazte izkizu. Eta ondo xamar holdin batzua, segi. Igual krisiren bat behar nuen taktian. Zure ibilbidea, martxa handiko ibilbidea izatea zen, geldiunerik gabeko ibilbidea izan dela. Eta gainera, bertsola izateko hainbat modu egon daitezke, baina egia da jarduna bera badala nahiko dispersiora eramaten zaitun jardun bat, ez rutinarik eraikitzen, edo beste guztien antzeko rutinarik eraikitzen ez dizun, garatzen ez dizun jardun bat dela. Zun nola lortzen dezu dispersio hortan zentratzea, edo ez daukazu zentratu beharrik? Ez egit.
lanpetuta hitz egin ez da egon ere hiztegia. Eta zuenean ere, orain dela 25 urte, ez zen euskaldunik lanpetuta esaten zuenik. Ego, modan jarri izan da, nola hitza modan jarri izan da, nola daude lanpetuta, ez da? Nik uste gauzak aldro existatzen dira, askotan hizkuntza sortzen da, eta gero konzeptua geure ganatzen dugu. Ni dispersioa bai, baina dispersio esango nuke atsegina eta aukeratua. Bertsolaritza delako kultur jardun bat nun maila desberdinak nahastu daitezken. Horren aipatu duzu elite edo zirkuitua edo ardatza edo zailda izendatzen, ez da hori zer den. Baina, karo, adibidez, futbolean ez bezala, realeko jokalari batek ez du igandetan Zarauzko traileruetan jokatzen. Baina bertsolari batek gaur beken kantatuta ere, bihar 20 lagunen aurrean kantatuko du, 20 lagun horietako bat delako bere amonaren laguna, eta 80 urte bete ditulako eta bere laguntxoekin kafe hartu berdulako pastekin. Eta hor ere zure funtzioa aurkitu ite duzu, beken bezala. Edo hurrengoan, alegia, mailak edo lan eremuak edo inzidentzia arloak nahastuta egote horrek nekea ekartzen du, baina zorion handia ere bai. Beketik bakarrik edo jaialdi handitatik bakarrik ez garelako elikatzen. Gure zirkuituak oso maila desberdinekoak eta askotarikoak dira. Nik uste hori sanoa dela. Bertsolaritzaren eta bertsolariaren ere bai. Aipatu duzu lanpetu hitza, nipena bakarra lanpetu hitza sortuta gero jaio nintzen. Baina, honekin lotuta, esaten da ez dela lanerako bizi behar, baizik lanik behar dela bizitzeko. Zure kasuan, zenbateraino bizitzara bertxotarako eta zenbateraino egin duzu bertxotan bizitzeko. Bertxolaritza, bertxogintza zer da, ofizioa, ala zerbait gehiago da zure bizitza? Ba, ofizioa baino gehiago, ofizioa baino desente gehiago da. Bertsolaritza bihurtu da nire bizitzeko modua. Munduaren aurrean jartzekoa, beti daukat pentsatzen dudan esateko aukera, eta hori ez da gutxi gaur egun, beti daukat bidaiatzeko aukera, ez Seychelletara, baina gaur abaltzizketan eta bihar Durango eta Etzidon Apaleun bai, eta hori beharra da. Beti daukat jendea ezagutzeko aukera, beti daukat jendea emozionatzeko aukera, aukera asko eta politak aipatzen ari nahi da, hori da bertsolaritzak, hola hartu ezkero gintzak. Beti esan dut, ez oraingo lehendakaria bakarrik, lehengoa ere, aurrekoa, gurekin etorriko balitz hilabetean, guk ikasiko genuke berarekin igual, baina beak ere bai gurekin, guk oraintxe kantatzen du Gernikan eta oraintxe Urepelen eta orain Mendarroko gaztetxean eta hurrengoan Donostiko Mediku Kongresu batean 4 egun segidatan. Eta hor baldin bazabiltza eta ikasteko jarrera humbilarekin baldin bazabiltza eta lagunak egiteko jarrerakin baldin bazabiltza, seguru Julien baino gehiago ikasten da. Nik prestadutan eukana hauxe zen, badakit beste gai asko borratu daitezkela bertsolagintza ardatz hartuta. Eta lagana egin zuet ez tarte batzuei ere, badakit Andoninen jarduna interes tipo pila batekin lotu daitekeela, orduan bakoitzak bere interesetatik Andoninen nahi duna aldetzeko. Eta zerbait esan gabe gelditu baldin bazaizun, nola beti daukazun esatiko, esan nahi duzun esatiko aukera nik ere ez dizutukatuko. Entzule, utziko dugu, ezta? Bota zuek galdera lasai edo komentarioak egin edo nahiko ordu
bete eta 5 minutuneko intensoa handia, galdetu eta erantzun pin-pan, hartu arnaz pixkat eta bota bazen nahi duzu. Seguro hola. Burua gelitu zaizuen zerbait, ez? Egia da lehen, galdetu diazunean, ze ekarpen da bar. Ekarpenak ez dira, ekarpen garrantzitsuak ez dira, baina 28 urte honetan bizi berrituz, joan behar duzu zure jarduna publikoari begira, eta batez ere zure buruari begira, ezta? Gauzat ezberdinak egiten saiatu behar da, nik uste, bestela beti-betiko egiten ni behintzat aspertu egiten naiz. Orduan, bai, egia da, adibidez, Sebastian Itasorekin nola asko ibiltzen nintzen, asmatu genuen galde erantzunen ariketa hori. Eta, funtzionatu egiten du tartekak. Nola kubarrak ikusi nituen orain dela 15 urte dola Donostin, eta segidila batekin zabalduta behatu ginen, pensatzen du, ekarriko dugu eta segidilak egiten hasi ginen. Holako ekarpenek arnasa ematen diote, ez dakit publikoari, baina norberari behintzat bai, gauzat herriak probatzeko, ez da? Atia zabaltzaldera, venga. Bai. Zenbateko garrantzia duka ahotsak bertsolaritzan? Ahotsak, badu garrantzia ahotsak. Pentsat, Euskaldunen artean eztarri ona esan moldea erabiltzen da, eztarri ona. Ez dakit, Pello Esnaldi irakurri izan nion behin eta ados nago, ez ziren honi bakarrik, honi buruz bakarrikari. Eztarri ona ez da gaztelerazko buena garganta o buena voz bakarrik euskeraz. Euskeraz askoz gehiago da. Etorria esan nahi du, isuria esan nahi du, eztarri honean aipatzen dugunean hori ere aipatzen da. Ahotsa baino gehiago, ahots onak asko laguntzen du. Oain gutxiago, garai batean ezinbestekoa zen mikrofonorik etzen garaian eta bat. Orain ere, urteanik egingo ditut 30-40 saio mikrofonorik gabeak. Eta mikrofonorik gabeko saioetan indar pixka bat behar da. Eztarri hona. Ahotsak baino gehiago nik uste dut kantatzen jakiteak daukala garrantzia. Ahots eskaz xamarra ongi kudeatu eta esan nahi duzun ura indartzeko ongi erabiltzen ikasten duzunean ja arma importantea daukazu. Ahots ona baino nik esango nuke esan nahi duzuna momentu bakoitzean kantuan indar handiago zerten dadila eta ez indar gutxiagoz. Ordenetik dago da, adibidez, Pello Esnalena da baita ere. Eta igual izeneak ez dakit ala diren, baina nik konzeptuekin ados nago hortan ere, Pello Esnalek aipatzen zuen doinu ar eta doinu emeak. Gutxi gehiago bereizitasuna izan liteke maiorreko doinuak eta menorrekoak, ez da? Ni pena dukat askotan, berso afari askotan eta bat, sentitu menorreko luzeaera daukadala. Ordu bete jardun nahi badut, enaiz hasiko kontundente, hasiko naiz iradokiz eta ez matxakatuz. Alare askotan ez ditugu doinuik egokienak hartzen egin nahi duguna egiteko, ez da? Askotan badirudi hartasuna, kontundentzia dela balio duen bakarra eta ez da egia. Baina aski ongi probatu dugu kontundentziaz kanpo badirela 1000 modu eraginkorki komunikatzeko. Ejemplo bezala, nik esango nuke bat, Amuriza, da bestia Lazkao txiki. Horrek euren artean aldea ondixadak ahotzian ez da? Bai, ahotzien bai.
baina bakoitzak dauka, esan duke, ahots bat egokia, beren bersoen ezaugarri nagusiari laguntzeko. Amurizaren bukaera kontundente moisesianoak bere ahotsakin ondo doaz. Eta Lazkao Txikiren disimuloko zibisartzeak esango ez balu bezala, baina esan hori ere bere ahots justuago horrekin dator ondo. Nik uste dut bi egitu onak dira, bi ahots diferente, baina bi kantaera onak. Galdera errez bat, Andoni. Esan diguzu zela eta noiz hasi zinen. Oin arte pasatakoa ezagutu dut, aurrerantzerakoa, zela irudikatzen duzu, zela nahiko zenuke. Gine honek, Bai. Egia esan, ez zeukat ezer garbi, ez zegiat, bersotatik bakarrik bizitzeko plazako buru bat egin behar da, bazekiak hemendik 3-4 urtea igual ezingo deala hortatik bakarrik bizi. Orduan lan bat, bestelako lan bat serio xamareiten hasi beharko likek. Oez, ez zegiat, oez. Uste diat, 20 urte fitxatu gabe ondo da hola. Ez zegiat, igual uxuek galdetu dira eta inoiz euki ez dedan krisi handi bat etorriko zain edo neronek eragingo dio nire buruari. Eta igual hortik beste zerbait irten ditek, ezta? Egia da, hortan Jon Sarasuak uste dut esan zuela nigatik eta euskorra naizela. Nola laguna den, definizio ontza bat. Euskorra ere ez, euskorra. Enau sentitzen nekatuta. Eta, jendean ere dadean, normalian esaten, guain parranda bat inezko irun behar ditu rekuperatzen hori, nik ez. Urrekonia saio da, ez dut hori planteatu behiten nire buruari. Ez da, ez dut behar. Orduan, hor esaten da, ez da, eta aurrikus diteke. Gaztetan sargentoak ongi ibiltzen direla, mugitzeko kapazitatea daukatelako. Eta edade batetik aurrea kapitanek eta ondo ibiltzen direla, haiek buleguan da egoten direlako, ez da. Baina, eskemak apurtzeko izate dituk eta igual, kire gitarraka segi, ez egin. Azken oguntatik galderi itxeuzka Lucia Matesta, baina hor zuen galdera erantzunetan umore berria urten da, niri horrekin batzutan sortu izan jatalako duda mogoko bat edo, zortziak umorietan, zaharri izaten dira bertzo saietan, eta zaharritxan gaina, niztarik estimatu denak edo, nire estimatu etelako igual, izan da, baina xalo zaparra da mixak izaten dira lakotan, umori urtetzen danean. Umoria baina, bauka mugaik edo, behin baino behixetan, toda izan jata, hau umoria da, hau izetera barre itxia, zela jotatzen zuen alakotan. Galdera hona da, erantzuna da zaila. Bai, umoriak ere mugak behar dituzte, nik uste. Norbaiti mingarri baldin bazaio, hobe ez botata. Naiz eta beste asko parre egin. Gertatzen da, papatean nahi denean, askotan ez dela izaten aukerarik hori neurtzeko eta gaina beste zerbait pentsatu eta gaina beste zerbait botatzeko, ezta? Baina nik uste dut, umoreak mugak behar ditula, gauza bat dela parre egitea finezia baten barruan eta bestea umore gatza larriko hori, ezta? Eta hortatik ihes egiten saiatzen gara eta tamalez ez du beti asmatzen. Begira, adibidez, duela 5 hilabete
Alkoholikos Anonimos elkartetik deitu zidaten, etxera, gainera erderaz, esan doni gain, eta así, tenemos de Alcohólicos Anónimos, tenemos un congreso aquí en Lasarte, porque son 25 años de la asociación, o la zerbait, todos a este aquí. Zuk plazan hasi zinean sortu. Bai, ba. Bai, ez. Plazan hasi nintzenean sortutako, nada. Berrogeita hamar izango dira. Ari nintzeneko, hori. Eta bai itzanien, jongo nintzena hiru bertso botatzera behaien biltzarraren bukaerarako. Eta, bueno, dantzaniek eta bestea zegoen, norbait bere testimonioa eman zuena ere bai. Claro, ara joan aurretik pentsatzen duzu, errezingoet hiru bertso Alkoholikos Anonimosen biltzarrean. Baina, ara iristen zea eta haien testimonioak eta entzuten ari zarela konturatzen zea, Andoni. Hemen, humorerako ez da otarterik. Ez duk asmatuko, ni baino hobea izan behar da, han humore egin da asmatzeko. Kantatu dezakezu, ez da, bueno, hau bukatzea guazen pote bat hartzera. Igual, beraiek ere parre dute asko, o ez, baina igual hiru lauri min ematen direzu. Eta orduan ja ez du merezi, ez da aipatzeik ere, ez da. Bueno, egia da, humorea beti da ongi etorria, baina badaude gai batzuk eta egoera batzuk non humorea oso fina den edo bestela aparte utzi beharreko. Denborakin aldatzen kontua, behin irakurri netzut, sasoi baten abade bati arrazotzia, humore itxia zala, baina gaur egun elizak utzi dauzenean, abade batekin sartzea igual ez dela ikustua. Hori aldatu itxen da edo? Bai, nik uste dut ala dela, bai, nik idatzitako izango dago esan beharko da hori, ejemplu utzat, abadea herriko gizonik indartsuena eta importanteenetako bat zen garaian, ari adarrakotzea ondo dago. Baina, bueno, gaur egun hainbesteko indarrik eta hainbesteko medio hori ez daukan abade edadetu bersozale bati adarrakotzeak ez daukaien beste errazi. Halba da, humorea egin behar da boteretsuenen bizkar aldiero. Eta, abaden ejemplu horreak egartzen nuen, duela hainbat urte boteretsuak bazirelako eta orain batzuentzat ez direlako. Ejemplu bat. Gai honekin lotuta, adibidez, Virginia Imazek, klaunak aipatzen zuen, nola bere izten dituen grazia eta komikotasuna. Eta berak ikusten zula bertsolaritza batez ere grazian oinarrituta ondala. Bere izten zituen grazia dala kanporantza parra egitea esango genuke, hau da, nik zuri parra egitea eta zuk neri, eta komikotasuna gehiago dala norbere buruari parre itetik ateratako umore hori. Eta lotzen zuen grazia umore arrarekin eta komikotasuna gehiago umore emearekin. Eta nik uste horrekin ere igual badaukala zerikusia ez, orain arte batez ere grazian eta umore arrean oinarrituta askotan ezaugarri fisikotan oinarritutako umorean, bestearen ahulunetan oinarritutako umorean entzun ditugu olako saio pila bat, ez, urteetan. Eta nik uste bada aldatzen ari da zerbait ere. Eta badura bertsolari batzuk oso komikoak dianak, adibidez, nire ustez bentzat egizu nahi diturea oso komikoa da. Eta asko daude. Bai. Eta gainera, hori deskubrituz joaten zara, ezta? Adibidez, badut lagun bat, nirekin parre gehiago egiten duena, nire berso honenarekin baino, grafioso honenarekin baino, estrakuzu bat egiten dudanean kalian. Eta, baldarra naiz, bai, baldarkei oso baldarkei raruak egiten ditut. Andorkatik komikua naiz. Hori bersotara nola eramaten da, besteik da, ezta? Jendeari gustatzen zaio, bai, jendeari gustatzen zaio eta niri ere gustatzen zait adibidez. O bitrago gehiago indan horrelako, o parrandatin etorrelako, o egun txarra, ez da gizte, despisteutan horrelako, despiste hori publikoaren aurrian azaltzea, jendeak parrite du, bai. Ondo da.
Horra adibidez lehen, Lazkao txikin adibidea jarri dezu eta adibidez Lazkao txikin mutilzatzen aria izmote Lazkao txiki bezala eskuibare botatako bertso horietan humoria dago eta humore oso komikoa da, ez? Bere burutik indako bere buruari parra egitea, gainera danok proiektatu baitezken zerbaitetan. Andoni, lehen esan duzu, bertsolaritza literatura baden, zerbait gehiago, komunikazio dela, eta biek egiten ditu galdera, hain zuzen biak bertsolari ez ezik, idazle bat zaretelako. Haien ez dago bertsolaritzaren arrakasta, komunikazio hori beste idatzizko literatura edo beste zein genero baino beki gorde duelako. Bai, baina ez horregatik bakarrik. Pentsatzen dut kasualidadez, baina bertsolaritza dela gaur egungo munduan oso ongi egokitzen den arlo bat. Kultura Kleenexaren garaian, hori mundu osoko ezaugarria da, mundu occidentaleko eduntza bai. Kultura Kleenexaren garaian, inor horrelako ensaio libururik edo horrelako novelarik idazte ez duen garaian, La Regenta edo Madame Bovary eta garaiaietan bezala inor horrelako libururik idazte ez duen garaian, kultura ere Kleenexaren garaian, bertsolaritza oso ongi dator, berez. Bertsolaritza ere da nahiko konsumo errexeko zerbait. Joan egin behar da, hori bai, talde hori baduguna. Kultura intimoki konsumitzen den garai hauetan publikoki konsumitzea ederra dalako. Baina badu beste ezaugarria ere, eta kasualidadez, Kleenex garai hauetara ongi egokitzen da jarri da. Entzute dituzu 60 bertso, eta bueno, piki, kakaja, gehienadia hartu eta botatzekuak, bio-hiru gehatzen dira, baina ondo pasa dugu, eta gaina komunitarioki pasa dugu ondo. Bueno, ikusten dut horrekin ere badura zer ikusiak. Bertsolaritza delako pildora bat, 40 segunduero golpe bat daukana, gutxi gara anuntzio telebiziko bezala. Berez da. Maialenek esaten zuen, ez? Hain da soia bertsolaritza postmodernista dela, postmodernoa dela. Eta gero nik uste, kolektiboki konsumitzeak ekartzen duen zerbait badala, gaur egun jende asko tabernetan zerri buruz hitz egiten du. Telebistan ikusi dutenan buruz, bezperan. Eta zu kuadrillara jun, despetan din badezu atzo sarriren narrazioak irakurtzen egon albokoak ez dizu izpiderik emango, ezingo dezu kolektiboki beste komunikazio bat eraiki, baina bertsoan kasuan komunikazioan gainean gero komunikazioa eraiki daiteke. Eta gero, hortaz gain ikuste badaola, kirolak sortzen ditun pasio horiek ere neurri txikian sortzen ditu da bertsolaritza baino bertso txapelketek. Eta jendeari asko gustatzen zaiola lehik. Izango da euskal tradizioan oso errotuta zerbait dalako, edo aparte zerbait humanoa dalako lehia gustatzen zaigula, baina arrakasta dauka horrek eta ematen du gero jende arterako gaia ere. Literaturak ematen ez duna, edo oso zirkulo txikitan akaitzkan behiatokiak deitzen dien horietan bakarrik ematen duna, literatur klubetan edo nik esan dutelako azkenin goitza da izkizan dut. Galdetu jozu beste zer. Zuek azkenitze esan dara ondo bat. Lehen haitxatu duzu publikoa da, ez? Zeran Andoni zu asesinatik aldatu da, lehen baserri giroko basala, oin zer dan, ez? Beka betetzu duzu egoin, igual ja txiki
irekita dana geratu da. Eroso sentitzen zarete, alaketa nik ez dakit hor batzen da jendeana, batzen da benetan bertsoa gustuko darako, edo ja ikuskizun bihurtu da, bertsolaritza. Eroso sentitzen zarete. Hor azkenengo baten esan zirutenez, txapelketan bertan gai jartzailea ez dakiz mabia eskatuan isilik goteko mesedez. Alakotan, zela sentitzen zarete? Bueno, ikasi ditezu ez da, ongi sentitzen ere. Nik hasieran bai, ez orain bopeki, 86an, inkluso 89an, niretzat oso desberdina zen finalerdietan bertsotan jardun o finalean jardun. Bertsolaritza da, beste gauzak eda izango dira, baina bertsolaritza nik uste dut nahiko garbi ala dela zalegoak zirkulo konzentrikoetan eratzen den zerbait. Euskal Herrian izango dira 2000 oso zale, beste 3000 zale xamarrak, beste 10.000 joango liratekenak final batera autobusa etxeategin jarriz, eta beste 50.000 telebistaz bota ezkeo ikusiko luketenak. Orduan, bai, final erdietan 2005, 2000 o 2005 lagun biltzen direnean, o herrialdekako finaletan, nik uste oso bertsozale konzentriko zirkulo barrukotik, gunetik etortzen direla final erdietara. Finalean beste zirkulo batzuetako jendea ere batu egiten zaio horri. Desberdina da, diferente kantatu behar izaten da final erdietan da finaletan. Publiko ere desberdina delako. Eta beste alderdiari erantzunaz gain pikin bat beldurtzen hau. Zerak. Publikoaren juliganizatzeak. Zaleak beti izan dituzte, berso zaleak bakoitza bere favoritoa beti izan du, baina ez geunden ohituta horrela azaltzen. Orain mundu globalizatu honetan ikusten dugun, dano dakigun Liverpoolek zea beste duten etxean jokalariak animatzeko. Erresagoa da juligana izatea eredu horiek ere badaudelako. Pixkak eskatzen hau bai. Berso txapelketatan eta berso saio edozeinetan isiltasuna garrantzitsua da. Nik esan duke ia liturgikoa dela, ezta? Eta, klaro, gai jartzaileak, edo gai emaileak, edo antolatzaileak ezin du 5 minutu, edo, favorez, isildu zaitezte, esanaz, ibili, ez da polita. Eta hori berean, gustora gaude, jente hori, bekera, jende pila hori, bekera joazen delako. Bueno, horekaren batzuk asmatu beharko ditugu. Uste dut, 89ko Gipuzkoako txapelketako finalera etorri zela BBF-ko kazetari bat Bernardo Atxagarekin lehenengo aldiz. Eta belodromoko saioa bukatu zenean, da 9.000 lagun uste dut zirela entzule. Belodromoko saioa bukatu zenean, kazetari ingles horrek Atxagari kontatu zirela izan zen. Bakizu zer, harritu nauen gehien. Zer, bersolarien kapazitateak, zer, gaiek, jendearen isiltasun sepulkrarak gaia jarri eta bersoaria kantatzen hasten zen arte. Karo, egia da, horko 50-40 segundu gehiago 9.000 edo 14.000 persona isilik egotea, ia milanerioa da. Eskertzen du, Aipatu dizu gaiak eta jartzaileak. Hore, hausarketak izan gaiek buruz segei jartzen dira txapelketan, kexak eta entzun izateko kexak edo. Hausarketak ez, gaiak ez dian horri buruzko. Bai, beti ez da, bai txapelketa formatoan, bai jaialdietan,
zuek gai jartzailearekin kantatzen dugula. Eta, bueno, erantzukizun handiko lana da gaia jartzea. Hori, ostras, nindegu adibidez, urtean bi aldiz aditu naiz gaia jartzen, baina urduriago egoten naiz gaia jartzen ditudanean kantuan ari naizenean baino. Zergatik, kantuan ari naizenean bat gehiago naizelako, eta ni ondo ari ez naiz ere, seguru lagunetako batzuk ondo egin diala, eta, jaialdi arteko da. Baina gaia jarri, eta ikusten dauzu, ostra, hau personari hona da, eta nire gaiekin gaizki egin da. Horrek, hau esan bertzun da ez du esan, bestearek ez du komunikatu. Azentzea pentsatzen zeurea dela erantzukizun guztia, eta, gai zaila da, gaia jartzea lan zaila da. Eta bestetik, txapelketak eta direnean, bai, beti izaten da, gaiak onak ziren, txarrak ziren, ikutu, genero ikuspegitik ez ziren onak, politika gehiegi zegoen, gutxi zegoen, beti, baina uste dut, gero reala izango dela. Ez dauela oreka perfektori topatzen niko. Adibidez, azken txapelketako gaietan idatzi zena izan zen azkenengo gaia nola bis baten ingurukua zen da oso politizatuak izan zirela gaiak eta hola. Nik egin ala sumatu. Besteak beste, txapelketa hasi zen garaian artean bisak uzten zituztelako. Gai berria zen, hilabeteko gaia zen. Egia da adibidez, eta nik hori aipatu nuen oso gai teleserie amerikanoetakoak zirela. Eta hori berria da. Baina dela 20 urteko gai jartzaileek ez zituzten honako gaiak jartzen. Baina danak zian hospital zentral, urgentziaz edo abogatuen serietako gaiak zian. Baina ez que gaiak jartzen dituztenek edade hori daukate. Naiztuago? Egia da baita ere adibidez gaiekin, nik uste dut gizartearekin batea joaten direla gaiak ere. Adibidez txapelketa honetan, azkenengoan eta hola buruzari naiz, baina memoria historikoari buruzko bi edo hiru gai izan dira. 86an ez bate, eske 86an gai hori ez zeuden gizartean. Horren da bi. Nik uste dut nahiko gauza orekatuak egiten dira. Beti izaten dira da, takejak eta bestea, eta hobetze aldera hori hori da hori, ez da, baina gero begiratu osotasunean eta nahiko gauza logikoak egiten dira uste dut. Norbaitek azkenengo galdera nahi badu, eta bestela hola esatzen da. Eskerrik asko nik ere duzulei eta zederoi eta datorren astean alda etorri nire irakasle izan zen eta sari bat eman diote foto bat eta eskerrik asko.